saltza hau prestatu dut, errezeta hasi aurretik. Sendoa, trinkoa, ondo igurtzeko. Eta ez dizuet esan, ez da jateko, aurpegirako da, bai. Naturala, bai. Gaurko gonbidatuak gomendatu dit, aurpegia gardena edukitzeko. Tira, ez da batere egokia programa horrela egitea. Beraz, kendu egingo dut. Ai, ama. Txukuna geratu zaiten, garbi, leuna. Produktu naturalak erabiltzea baliagarriak dira, ez da garbi, Bate dudik gabe. Dudik gabe. Bai. Bueno, eta zuk, badaki, kosmetikan aditua zea, gauza mordo bat dituzu, eta dana produktu naturalakin. Bai, hori bai. Aldan neurrian, sendabelarrak beti jartzen ditugu, bai. Eta gaur asko ikasiko dugu, bai produktu naturaletaz, eta bai estanataz erabili berre bai, ez da? Bai, hori ere importantea da. Nik uste desikasteko asko daukagula. Bai, ez da, azkenian ematiko edanetikan, eta azkenian marketing eta propaganda asko atzetikan, baina askotan kalteitigu, ez da? Bai, marketing berde asko dago, oarkabean erosten dugu, eta egunero erabiltzen ditugun produktua dira hauek. Bikain, bueno, gaur, zoze, xanu egingo dugu, eta izpilutxo izango dut. Izpilutxo. Esango aldizkiduzu gaurko osagaiak? Osagaien zerrenda jakin nahi baduzu, bitun bat egin beharko didazu. Ai, ama, hauek espabilatu. Diare bai izpiluak, gaur egunekuak, Itzein egin du. Bueno, ingo deuna da, nik emango eskizue gaurko osagaiak, eta doain. Oazen osagaien zerrenda ikustea, eta oantxe gaude hemen porru behar batzuk prestatzen. Bueno, lagunak eta garbine, garatuko izuet pausuz, nundin biliko gehan, errezeta goiteko garaian. Igoituguna da porruak, hola, puxetetan moztu, hemen dakaen lokatza pixka garbituko deu, eta uretan egosiko ditugu. Behin ja goxatu dianian, ingoituguna da, bertatik atea, egosiko ditugu eskaiakin ebai uretan, hola, ja, ikutu pixka emateko. Gero ingo deuna da, oliotan prehitu, eta platera eratzeko gaian ingo deuna da baratzuri krema bat. Baratzuri haue guztik, ingoituguna da denak zuritu, oliotan konfitatu, eta behin konfitatuta daudenian, ingoituguna gazta kremakin goxatu, eta sesamua botako jau. Eta gero hemen dakau piperrautza pixka gainetik botatzeko. Hori ingo deu, ohetxo bat, horrena, baratzuri kremana, gero porrua gainen jarriko ditugu, eta hori gutxi balitz, ingo dugu laranja saltsa bat gainetik botatzeko. Laranja saltsa egiteko, ingo duguna da, laranja hori zuku atea, birrindura atea, ontzi baten jarri, ingo dituguna da, estillakin, siapiakin eta intxaur moskatuakin goxatu, eneldo pixkat ere bai, eta gero, urra laskaunak hor, ingoituguna da, lapikuan pixkat lehortu, morteruan puskatu, horrekin elkartu, eta dena elkartuta dakaunean, hori erabiliko du gainetik botatzeko. Ados? Txura hona? Zukalden moldatzea, ibiltzea, seguru baiet. Hoi zukalden ibiltzea bezala da gaina, ez da? Kosmetika. Bai, gaina etxeko zukaldean egindakoak dira denak. Ez daukat propio hortarako laborategi bat. Bikain. Eta badakite bai garbine, gaina, zehala, divulgatzailea gauza hauena, zeatikan liburu eta guzti indituzu, ez da? Bai. Bi ikuste ditut, zera, bi liburu indituzu, edo... Hiru. Bai, baratze bat nola landatu erakusteko izan zen, publikazio txikiagoa. Bueno, ikastaroak ematen aditu naiz urte askotan, eta gero liburuena norberak asko pentsatu gabe, proposamen bat izan zen, argiako lantaldeak egin zidanan, baitan egartzean diak, eta, bueno, pentsatu gabe bide hau egingo nula, Lehenengoak ate batzuk ireki ditu, eta azkenean kosmetika hau egin du. Aizea, beste bat prestatzen laugarrena bat Bueno, jendeak eskatu egiten du, orduan pentsatu egin behar da, bai, izango dira beste publikazio batzuk, bai. Bikain. Bueno, ingo deuna da martxan jarri. Baitu, jarriko izuten da hemen. Ados. Lehendabiz ingo jozuna da birrindura atea. Birrindura atea gero zuku haueto ateatzeko. Zeratik zuku ateatzen badago lehendabizi, gero birrindura ez da erresa izaten. Horun, hemen dakazu birrindura ateatzeko. Bai. Asala, alegia, bertan jartzen dezu, hiru laranjena, eta behin hiru laranjei asal guztia birrintze jozunean, gero zuku ateako jogu, bale? Eta ingo zuna da, hor jarrizut potentzio hori, baina gero hemen txelapikoan jarriko dituzu, bale? Bai.
Venga, hoi zure kontu, eta nik ingotena da, beste ontxitxo bat atea, bai beste katilu bat, eta hemen porrua garbitu, eta hemen txegosten jarriko ditut. Bueno, kontatu, ukenduak iteituzu, ze gauza iteituzu zehazki? Bueno, niretzat garrantzitsua da bi aldetan lan egitea. Bada azalaren garbiketa, hilaren garbiketa, ardatz bat garbiketa da, eta bestea zainketa da. Orduan, garbiketan xaboiak adibidez, nik askotan txiste egiten du, ni garbine naiz, orduan, xaboiak egitea. Epa, garbine garbi bilikoa zeuru. Gustatzen zait. Orduan, ze garbikari egin ditzakegun, hori gutxi gehiago denok erabiliko ditugun produktua dira. Eta gero, zainketa dena... Batzuk gehiago bestia baino. Bai, horrela guztua daude. Eta gero, zalaren zainketa, hilaren zainketa hori mundua da, eta zalan beharrak ezagutu behar izaten dira. Eta gero, sasoian sasoiko produktuak behar ditugu, udaran eta negoen ez du gauza behar izaten azalak. Hori zegotzagatik, euskilagatik, azkenian segundu gauden aiziare, bai? Ze hogi bidetan ari dan ere, ez dakit. Bai, ez da itxasuan iti egun dalana, o kulluan edo ofizina hon, ez da? Orduan, ikusten dugu, pertsona horrek zer behar duen, ez? Baina egia da, hidratazio oinarrizko bat deno behar dugula. Eta, egitea produktu eskura ditugun osagaiekin, ez nire ustez osagai oso arrotza, sofistikatuak, arruntak dien olioekin, eskura dauzkagun sendabelarrekin, eta beti ere modu seguruan etxean egitea hori, eta gero eraginkorrak izatea. Hau da, oso politak izan ditezke, baina funtzionatu behar dute. Balekuak izan behar du alegia, ez da? Bai. Orduan, gida bat osatu dugu teoriko praktikoa, eta egia esan, errezeta asko daude hor, eta, badakit irakurle asko egiten ari diala, eta, horrekin, egia esan gustora, bai. Ze hona eta ze beharrezkoa, ez da? Zea, Garmine, esan duen bezala leno bai gauza honak eta txarrak, azkenengo garai hauetan, hainbeste gauza hau eta hainbeste milagro eskentzin dizkiguek, gero milagruak Lurdesen ere ez daudela, ez da? Egia esan, askotan emateitu gauzak usten deula goxatzen eta hobetzen nahiela gorputza eta askotan kutsatzen egia. Bai. Egia esan prezioak ez du dena egiten. Egia da marka batzuk badiela eta osagai ona dituztela, baina nik komentatzen dut osagaiak irakurtzen jakitea, ez? Eta legez, lehenengo 5 osagaiak dira produktuaren 80%. Orduan, zuk esan dizuna da, hor marketing ikaragarria dago, marketing berdea deitzen zaion ere badago, guain naturalaren izenean saltzen dena, ez da naturala dena. Eta gero, hori zer da, zurikeia esango genuke? Ez, zurikeia bai du digabe, baina horri greenwashing deitza jote. Berdetu bat eman diote produktuai, eta produktuak beti azpian izan dituen osagai txarrak ditu, ez? Hemen esaten da hidrokarburetatik eratorritako produktuak bitatu behar diala. Eta, osagai asko gertuago daude plastikoetatik, olioetatik baino. Petroleon derivatuak, eta azkenian, bai. Eta horiek dira askotan osasun eratzoak ekarriko dizkigutenak, ez? Eta gero, industria asko sofistikatu da, hemen behar emozionalak ere sartzen dira, badakit jendeak noiz erosten duen, ez? Gaizki sentitzen denean kosmetika gehiago erosten omen du batek. Da oserren bila jutezea, oser gauzakin, da bapateko zerbaina ez sortu, eta... Eta, niretzat alternatiba bat eskaintzea, transizioa nola egin erakustea, hori beharrezkoa izan da. Ez nik kosmetologoa naizelako, are gehiago izan da jendeak eskatuta. Lehendabiziko liburuan proposamen txiki batzuk egin genituen, eta gero, ate hortatik, irekita aurrea joan gara, eta beste liburu bat egin dugu. Hori esan dezun bezala egia esan askotan jute gala ja zehose askarran da ja zuzi joan bila, eta egia dale bai esateuna, gaur egun egia esan, bai, sare sozialetan da ikusten deuna, eta bai tale telebistan eta leku askotan, batzu daude hain purista ere bai pasaiten diela, pasaiten diela ez dakit pasa o ez pasa, esateko ja, kremeik ez deula berreguzkik hartzeko, betaurreko jartziare zure melamina ez dala sortzen, beste, hortzetako pastare txarra dala, umen pardeletako toaitak eta ez dakiz ere bai, ez dakit nola gauden bizikan, askotan ez da? Gauden kutsaura maila handi batekin, esposizio maila handi batekin, hemen belaunaldiz belaunaldi hau handitzen doan gai bada, ez? Orduan, aipatu dituzun hainbatetan, nik beti arrazoia espero dut atzetik, ez? Osea, debekuan atzetik esaiezu zergatik. Eta zein dan kalte egiten duen osagaia, eta nik ikusikoet horren alternatibat badagoen edo ez dagoen, askotan badago, Eta Euskal Herrian ari da ondo lanean, marka txiki asko ari dira sortzen, ondo ari dianak lanean, ere? Orduan,
nik ez nuke ez muturreko, ez batean da ez bestean diskurso hori Beti bezala, egingo. balantza pixka bihar dugu igual. Bueno, Baina, txarra dana garbi dago txarra dela eta ez digula ondo iten, ez da? bai, eta oi nabarmen, baina gero pertsona arabera ere badira azal sentikorrak eta sekula arazoik izan ez duten azalak, eta aldiz badago jende mota bat, urduri jartzen bada azalean nabarituko zaiona. Ja. Beste bati urdailean, orduan, hau ere asko personalizatu beharreko gaia. Horregatik dago hainbeste produktu merkatuan. Hain diversifikatu horregatik da, ez? Beharrak asko eta ezberdinak dira. Ni hori jaki aldetik ane bai ikuste, gugu gaina jaten da nelikatzea dedikatzen gehala, gero askotan, goxatu iten du aldeun nada, baina askotan ez gea zientifikuako ez gea, baina bai esaten dezu bezala, ez da? Daude gauzak bihotzerria ematen diona batzui, baina batzui, eta beste batzui ez dio bihotzerrik ematen, eta batzui ondo sentatzen jo, eta bestiei ez, ez da? Eta orduan zinera, zure gorputza ikazu, edo pasatzen zean ian, gero egun baten iritsiko da, eta danba emango izu buruan. Bueno, batzutan pilaketa efektua dago. Bai, ikusten da, batzuk 20 urterekin egin dituzen gauza asko orain gorputzak ez izkitzula onartzen, ez? Azalarekin berdin. Orduan zuretzako balekoa zen produktu bat, oain akaso gutxiegi da azala lehortzen hasi zaizulako. Orduan ikusten beti entzumertzaioela norberak bere buruai bere beharrei. Eta gero garbiketa egiten denean, garbiketak ez du oso abrasiboa izan behar ere. Askotan ez daukagu motiborik hainbeste produktu garbikari erabiltzeko, eta hain sarri erabiltzeko ere. Askotan ura pasata, urakin pizka txukundutan nahiko izango da. Edo garbikaria leunagoa izatea, ez? Eta ez izatea garbikari oso abrasio bat, edo askotan ikuste du jendea, adioz, espoliatzaileen bila, eta espoliazioa zenbait azaletan ez da hain gomendagarria ere. Orduan, hemen, uste dut, gakoa ez dala osagai. Txokolatiakin ondo. Hori oso ondo. Txokolate antioxidatzailea da. Miaskatuta da. Janda, eta azalean eman da. Orduan, niretzat garrantzitsua da norbere beharrei begiratzea, eta gero ikustea nola aldatzen goazen baita ere, ez? Eta hortarako, pronto eukitzea ez gainera produktu asko ere. Nik hemen minimalismoan alde jodet, iruditzen zaidalako balioan hitzeko produktuak inbar ditugula. Osea, ez ditugula ez gaude kosmetika ere beste lan bat bihurtzeko, ez ditugu 20 kosmetiko elaboratu, ez? Akaso 4 egingo ditugu, eta 4ak seguruak badia guretzat. Eta nahiko izango, ja. Lehen garai baten txinbo batekin edo etxen indako zerrautzakin da, sosakin da indako eta olio zarrakin indako xaboi batekin, ia gauza danak altzen ditun garbitu, ez da? Eta guainen bateu behar dezula bat kristalantzat, bestia azpikoantzat, bestia lurrantzat, bestia behar ditun 1000 gauza garbitzeko, bakoitzak bere ikutu eukiko goe, baino kimikoak ebai, ez da? Bueno, hemen xaboia egiteko tradizioa izan da, xaboia egiten zen txerria ondorenean. Txerriaren gantza lehortzen uzten zen, eta horrekin egiten zen xaboiona. Eta gero xaboi fina egin nahi zen, oliba olioa ere ipintzen zitzaion, ez? Eta eskuratzen ditun zen da belarru zaintxoak, Romeroa dala, Luisa Belarra, menta bat, hor daukazun eskaiakin ere egin daiteke xaboia oso usaintxua. Claro, zeratik ematen du bakarrikan gantzakin eta zerrautzakin indako, igual baina hori inberdezu aromatizatu eta igual ikutu pixkiak eman, ez da? Gero zer den txerriak zer jandun asko nabaritzen da. Bai, ondo azitako, nik 13 formula ipini ditu, xaboienak, eta jendea gehien estimatu duena, leuntasunagatik, aparragatik, azala nola uzten duen, baliorik onenak, zerri gantzakin egindako xaboianak dira. Eta usairik onena ere berak du, baina da librean hasitako txerri baten gantza. Claro, txerri horiek eta leheno zenba gauzetako erabiltzen zian txerrian koipiak eta etxian prejitzeko, txokiteko, prejitzeko, eta geho olio refinatuak eta historiek eta torri dira, eta geho soberan koipe horiek, koipe on horiek azkenian, ez da? Bai, orain zen moda dagoen, estatu batutatik dator, atzo ikusten duen, Taylor deitzen diote. Eta inglesez jarrita badirudi sekulako gauza dela, beian seboa da. Beian seboak indako kremak ari dira modan jartzen, eta batzutan seboa besterik ez da, aromatizatzaile bat daukate. Eta nahi hori oso deigarria egiten zait, hemen kosmetiko puntero bat guk oso urrutik uste dugu animali produktuetatik. Estatu batuetan berriro beian gantzak ari dira aldarrikatzen, gantz saturatuak, gure azalantzat onenak dielakuan. Nik baitu, estatu batutan... Eta ez da merkia. Eta bere, presilua daka, baina behi ona dalako, larretan handakoa eta ondo helikatutako izangoa. Uste dela moda dela orain, urte batzu barru asentatzen baldin bada produktu hori, segurasko merketuko da. Egia esan, nik hor ikusten detena da, estatu batutan, ikusten dut daudela, elikadura aldetikan, ni betu nire arloan joa berrize. Ikusten detena da,
Han adibidez okinak eta han bai dago sekulako trizkantza, janari prekozinatu, industrializatu eta txarrekin, baina gero dago beste arlo bat, daudena frikienak ebaian daude, ez da? Daude okinak, bere gariaz iten dutena, bere errotadakaena, eta dana iten dutela, ba... Bi muturrak dauzkatzen. Hoi da, bi muturrak garai baten iten bezala, ez da? Estatu batuetan daukazu onena eta txarrena. Muturrakan daude. Muturrakan daude azkenien, ez da? Baina iritsiten di azkenien honean jore bai, ez da? Bai, nabarmen, eta ikusten da markatu egiten dutela bide bat. Nik produktu berritzaile bezala ez nun inoiz pentsatuko behiaren seboa ikusiko nuenik, eta iritsi da. Zema gauza ikasi behar ditugun, eta desikasi bai, ez da? Baita, bai. Bueno, hementxe, indeuna da, porruak egosten jarri, birrendura badak aborre ere bai, gero zuko atako deu eta elkartuko deu, hauek hemen olitxotan jarriko ditu konfitatzen, eta bitarten jungo gea Mirianena, Mirian Chef Integratiba, eta gaur porruak inditu behak bai, baina beste erabatea, guazen ikastea eta guantxe gaude bueltan. Eguerdion, Joseba eta konpainia, hemen Mirian Chef Integratiba Baliarraingo herritikan, eta gaurkoan garaiko produktuekin krema bat egingo dugu eta porruak misoekin salteatuta. Gaurkoan gure krema egiteko erabiliko duguna da. Lehenik eta behin tipula, porrua, kalabaza, arbia, eta gero bukaeran botako diogu jengibre pixka bat berotasun hori lortzeko. Eta porruakin egingo duguna da, zatitu, salteatuko dugu pixka bat salsa sojarekin, eta bukaeran misoa botako diogu probiotiko natural bezala. Gaur egun arbia, eta beste barazki interesgarri bat, igual sukaldean unbeste ikusten ez dana, baina bueno, kasu hontan oreka emango dio bere zapore pixka bat gaztiagatikan. Bai, batutan krema hauek kalabazakin gozogiak gelditzen da, eta oreka bilatzeko arbia erabiliko dugu. Arbia, interesgarria da, ezetasun asko balima daukagu gure gorputzen, bai botatzeko. Eta bai balima dauzkagu grasak eta abar, horiek garbitzeko eta horiek kanporatzeko oso ondo datorkigu. Krema egiteko, potimarron kalabaza aukeratu dut, garaian garaiko barazki badalako, eta puntu gozoa emango diolako. Eta zaporea da gaztainana. Eta da oso barazki digestiboa, sabelean ondo erortzen dana, eta bueno, gure egunerokotasunan berotasun hori emango iguna eta zentroare bai. Eta krema iten nahi dan bitartean, porruak jarriko ditugu martxan. Eta bueno, ni barazkikin asko gustatzen zait lantzea, eta gero ikastaro asko ematen ditut barazkien inguruan, eta topatzen naiz jendea beti berdin kozinatzen duna. Eta bueno, ikastaro hauek beti ere bai, dia aberasgarria jendeak ikusteko ze mota desberdin eta kozinatu ditzazkegun barazki hauek, eta normalen jendea harritu egiten da. Porruak salteatuko ditugu, salsa sojarekin. Tamaria bai erabili genezake, tamariak ez daukela glutena bai. Soja gariakin dijoa eta tamaria bakarrikan soja da. Orduan, salteatuko ditugu eta bueno, beste puntu gazi bat emango diogu krema honi. Eta barazkia kozinatzeko beste era bat izango litzateke. Bukaeran, miso pixka bat gehituko diogu porruei, ez du irakin behar, zatik bestela dauzken onura probiotikoak galdu egingo zaizkiolako. Eta hauek onak dira bai digestioako, bai gure esteetako iletxoak martxan jartzeko, eta baitare adibidez minbizia pasatzen aidan jendeantzako metal pisutxu horiek kanporatzeko. Kasu honetan misoa erabiliko dugu salsa hori egiteko, baina gehienetan erabiltzen danera da zopetan. Gero tostadatan bai jangenezake, hola pate modukoa eta indar pila bat ematen du. Eta bai badago infusio bat hartu daitekena misoarena izango litzatekena. Ura bero-beroa jarri eta goiarakada bat miso. Eta horrek ematen digu energia pila bat eguna hasteko. Edo egun baju oitako batean. Orduan ja gure krema bukatzen juteko, txikituko dugu jengibrea eta botako dizkiogu tanta batzuk gure kremai puntu pikante hori emateko. Jengibrea oso produktu interesgarria da, neguan berotasuna ematen digulako eta gero antibiotiko naturala dalako. Bai, sukarraren aurrean, katarroak balima ditugu, lagunduko digu horiek pixka bat kanporazten.
krema batituko dugu, eta ja preste ongo litzateke basea jartzeko eta gainean porruak jartzeko. Bueno, eta bukaeran, apaingarri bezala, erabiliko dugu añanako gatza txuri beltzakin, eta sesamo haziak txuria eta beltza algakin. Hona hemen gure proposamena, udazkeneko barazkiak beste erabatera kozinatuta. Polita, nutritiboa eta erresa egiteko. Animatzen zaituzte zuen etxetan kozinatzea. Urren arte. Aupa Mirian, eta zenbat errezeta ematen dizkizun, eta danak geharrak. Eskerrik asko, eta bakizue, nahi dunake, badakara bertara jutia, gillo ikastea eta sakontzea. Besarkada bat eta urren arte. Hemen txegea, porrua jaegozi zaizkigu, iragatzeko ditut, baratzuriak emendazkan martxan, eta hoi da, zuku atea berdezu, eta bertara bota. Bai. Eta ningotena da, hau ere, pixka gorrituko ditut, gero morteron erresago txikitzeko, eta beti bakizue, frutuak, gordinik ina esategu hobeto diala jateko, ezta? Bai. Bai, bueno, hobeto baino esategu, beren propiedade guzti mantenzitu, baina azkenian pixkat frutu lehorrak tostatzen duzunean, da gatza tanto tostatzen duzunean, bere xarmateatzen zaio, ezta? Beste bat. Dudi gabe. Bueno, jarriko ditut hau martxan, eta kontatu behar diazu, asko entzuten dan, azken aldian hitz bat, disruptores endokrinos, o zer da, nola, ez dakit ondo esan deten, Bai, ondo esan dezu. Hori inglesetik etorri zaigu, ikerketak izan dialako, azken urteetan gai hauen inguruan. Egia esan, ni liburua idazea animatu nagoen gaietako bat izan da. Hau, osasun arazo bada gaur egun, eta urte batzu barru, dimensio handiago hartuko du. Ikerketa gehiago dauden neurrian, eta gai honek ekarri ditu Europako legedi aldaketa batzuk. Adibidez, ze osagai baimentzen dian zerrez. Hala ere esaten da, oendik debekatzeko zerrenda oso luzea dagoela. Bai, zatikan, adibidez konturatzea, igual hemen oendikan martxan dauden osagai asko, igual beste herrialde batzutan jakendu dituztela. Bai. Eta orduan ez dakit hau zeatik ez da mundiala, zan nik usten dut batei gaizkiten dionien beste gaizkiten diola, ez da? Bai, gauza da interes ekonomikoa, daudela, eta ez dia txikiak. Beti bezala, berua, bekatzi lamar. Bueno, hau edia osagai batzuk lehengaiak dianak, eta zaila da topatzen produktu estandar bat, edo esango dugu, eta ez du, ez berden dio nun erosten dan, supermerkatuan, farmazian, kosmetikoan jatorriak ez asko horik inporta, lehenengo posto osagaie behiratu bertzai. Eta hor ikusten ditugu hidrokarburetatik eratorritako produktuak diala, lehengai horiek diala. Orduan, hori lehen, azalerako seguruzat jotzen zena, oain ikusi da azalean baduela sarbidea, ez? Eta asko partikula txikiak dira. Gure organo handilena dela, ez da? Bai, eta... Zurgatu iteula gure azalak, ez da? Eta asko. Eta gero, temperatura beroak erabiltze ditugu askotan ur beroa, poroa dilatatu egiten da, eta sarbidea arrestu egiten zaio. Orduan, ikusi da, gaixotasun askoren jatorrian dagoela, eta dira, hormonekin zerikusia dutenak. Hau da, astoratzaileak dira. Eta astoratzautena da, sistema endokrinoa, tiroidea adibidez, ikusi da, ikerketa gero eta gehiago daude, endokrinologian egindakoak, eta, bueno, honek norabidea aldaketa bat ekarriko du. Eta derrigor, industriak egin beharko du aldaketa bat, baina ez da oso horreza izango lehengaiak aldatzea, eta askoz garestiagoa dian olioetara pasatzea adibidez. Bueno... Eta zertan nite igue kalte zehazki, no? Haino sartze zehazki, nun topatu zehazki azalerian sartzen? Oso ezberdinak, Joseba. Netzat oso kezkagarria da, urtez urte egiten dian neurketak zenbat plastiko daukagun gorputzean, bera, ni lehenengo irakurri nuen ikerketak esaten zuen gorputzean geneukala kreditu txartelaren plastiko adina gorputzean, ez? Iazko ikerketa, eta da mundu mailako endokrinologia elkarteak esandakoa, kopuru hori daukagu burmuinean, une honetan. Buruan? Bai. Gero, ikusten da adibidez, lehendabiziko nik Esteban Larronde kardiologoa aipatzen du liburuko hitzaurrean, lehenengo infartuak hasi dira gertatzen, mikroplastikoen gatik. Osa, ja ez da kolpe txarren gati, baizik-etan, eta oiek bai, eta gaina plastikoa. Ikusi da, ez? Eta gero ikusten da, sistema hormonalaren funtzionamendu normala ari diala eragozten. Orduan, emakume askoren hilekoaren patologietan, sindrome premenstrualean, zer ikusi handia dute xenoestrogeno deitzen zaien hauek, produktu hauek estrogeno gisa hasten dielako lanean. Eta gero, epe ertain luzera, ikusi da, hainbat minbizi, hormonekin lotura duten minbiziekin, hor badagoela lotura, ez? Eta, bueno, hau ja kontu serioagoa da. Tarte horretan ikusten da baita ere, ugalkortasun arazoetan deutela lotura importantia.
Eta hor ere, hasi dira eskatzen neurriak hartzeko, umetatik, ez da dila egon esposizioa hundirik alden neurrian. Gaur egunean, abeza ordunaldian eskatzen da, ez zatealako esposiziorik. Baina gero nire iritziz horre jarraitu beharko luke. Ez que ni hori askotan eskatzeit, behitu produktu hau, umeak ezin du ejan, eta aurdun daudenak ere ez. Bai. Eta gainuntzeko zeatik bai. Bai. Osa, kaltiten bai ume bateo, eta kaltiten bai ordu bateo, kaltiten bai hordakasun ume txiki, beste da noiz zeatik ez egiten kalte. Horre batzutan erabiltzen den kriterioa da azkundearen hormona. Guk berez ez daukaguna horren aktibo. Hau da, sendabelarrekin ere egiten da hori. Aurren kasuan sendabelar batzuk ezin dira erabili, azkundean hormonan inpaktu zuzena duelako. Orduan, bere azkundean eskua sartzen ari gea. Guia azita gaude. Osa, arrazoi bat hori bada. Baina gero, niri ez dit balio, pertsona heldu askok pixu pediatrikoa daukate, ez dira 50 kilora iristen. Orduan, olako pertsona askori ematen dien, suposatzen dien kutsadura maila oso altua da. Hori adibidez nik hori semia izatiot askotan, zuko ezin dezu hartu, zahartotik ahonda zahartu, hau zuko ezin dezu, eta bestia baita, nintziatik ez da. Zateo, behitu, zuaitz bat azten danian, landare bajartzen bazu, eta zuk txikitan golpe bat ematen bai oso, zuaitzoi jau kerra hasikoa. Zuaitzoi ez da sendo hasiko, ez da? Eta guk gaude ja zuaitz handi bat, erraldoia ja handi jakin gehala, eta egia esan, adarba mosten bai azu, golpe bat ematen bai azu, zuaitzoi ja sendotuta da, eta sustraia kortazka, egia da, ez da hortikan. Baina, egia esan, baina kalte egiten dio, berdin, ez da? Kalte egiten dio. Igual beste neurri baten, baina egunero adar bat buskatzen bai azu, egunero, azkenian zuaitzan enborra bakarrik edatuko. Gero hau da gai isil bat, eta gai isil baden ez du ondorioak ikusten bere alakoan, ez? Orduan, nik askotan konparatzen dut dago amiantoaren gaiarekin, lehenengo aldiz amiantoaz hasi zienian izketan esageratutzat hartu ziren, eta etxizain arrazoirik eman. Gaur egunean ikusi dugu baietz, ez? Eta sententziak izan dira. Orduan, ekologistek nire ustez beti daukate arrazoi, baina 30 urte beranduago ematen zaila arrazoi. Gai hontan ere izango da. Jendia jun berdu, jendia gizon triskantza geratu berdu, zerbait gertatzeko. Nik uste dut oraindik larritasunaren dimentsio bat ez dela jabetu, eta gero baita aldaketa egitea askorentzat ez da erresa, ez da erosoa, transizio bat erakutsi behar da eren hola egin. Bueno, eta gero markek noski bere formulazioak aldatu behar dituzte. Hori ezinbestekoa da. Bai. Eta horren ordun, ez da hain erresa, eta zazuna, dirua moitzean nian eta gauzak dago nian atzetikan, eta bazken nian ez da erresa izaten, ez da? Bai. Tira, adibide bat jarriko dizu tontakeria irudina, baina asko esan nahi du, pandemian musukoa erabili genuen. Bueno, Espainietako margo gorriak berdin saldu zien, eta zenbait markek gehiago saldu zuten. Benetan? Bai, orduan, hori da adibide oso ona, kosmetikaren konsumoa ez dela jeisten, are gehiago egoera puntualetan, oraindik areagotu egiten dela. Eta, bueno, beraiek mozkina handia dauzkate. Badakite ze lehengai erabiltzen duten, eta ze publikotara iristen dien. Eta gero gaur ikusten da, oso gazterik sustatzen dela, eta nerabeak ez dien aurretan ere, badagoela kosmetiko konsumo kezkagarri bat. Kosmetikoreksia deitu izan zaio ere, Bai. Oso kezkagarri, eta leheno esan deuna, eta ja txikitatik anazten basea, ez dakit hor bere gauza desberdinak ikutu, ez dakit izangoan ondan, horputza initez egulako, zoritxarrezko, gizakia o animalik gauza egia den eta oitutzen gehalako, baina hor puntu bat egongo da, ez da lago hobea izango, ez da? Guri naturopatiako irakasleak esaten zigun, Hiroshima, Nagasaki eta baita Txernobileko istripuan ondoren, radiazioa handiko eremutan, arratoiak ateazia, bizirik gelditu ziela. Arratoiek asmatu zutela egokitzen eta adaptatzen, gizakiak ez. Orduan, niretzat adibide esanguratsua da, adibide ona da, ze esposiziotara zertara aurre egiten ohituta gauden, zatea garatuko ditugula olako mekanismoak, ez? Baina, ez da izango nire ustez zain erresa eta bidean jende asko gaixotu egingo da. Bidean jende asko geldituko da, eta hoien bidez ikasiko du, eta batzuk indartuko dira, baina igual behandu izango askotan. Eta gero era kronikoan, azaleko gaitz kronikoekin bizi den pertsona batek badaki zer dan, bizi osoan azala zaintzen aritzea. Azala osasuntsu duenak akaso ez du inoiz pentsatu, baina hemen ongo da hau entzuten psoriasia duen horbait, edo... Ni badakatetxin, tema nahien bat, nire ateatzez eskit batzutan da, ebezatu zeratik ateazaita hemen, ben jartzez batzutan ez da. Begira. Ontsi uda pasada eta forte torrenez, baina, gero negu erdin da gero estresak eta bestek eta, ez da? Ez, azaleko gaitzak asko oso mingarriak dira, eta ez
daukagualako kontzientziarik, osasuntsu daukagunean ez diogu garrantzirik ematen, da gehiago estetikari begiratuko diogu. Baina azal osasuntsu izatea ez da edo zer gauza, Niretzat hori ez daukanak, badaki, eta badaki zertaino lotua den hori zaindu beharra, beste edozein osasun arazo gisa kronikoa denean, hori oso lotua da, oso esklabua da. Eta kasu inbihartzaio gorputza, azkenean gorputzak beti ematitu bere abisuak, baina kasuik gehore bai daude ukenduak eta gauzak eta lagundu ite iguela, baina nik usten de sustraia jun bergala askotan, ez da? Zergatik atea zaigu, zergatik dakau hori horrela, ez da? Askotan ez dakit, buruko mina, venga, ibuprofeno, baina gakoa da zergatik etorri zaizu buruko min hori, ez da? Askotan bakizu txikikeria bat irudi esatera noan hau, baina da deshidratazioa. Buruko mina ere bai askotan, urik ez edatea da. Eta azaleko hidratatzailea handiena, eango dugun ura da, ez da inongo krema. Eta hau, jendeari asko kostatzen zaio. Ikustea hidratazio un bat egitea ze garrantzitsua da. 3 litroean berdula gutxinez. Eta guen nire nahi adakat, horri itxasoko ura kartzio nire amantzako, eta egiten du laurden bat, beste hiru, txupito bat hartu, goizian, hau hauen joagatu, begira, krema bat egin dezakezu. Itxasoko urakin egin daiteke erdia ipinita krema hidratatzaile bat, eta da itxasoa soinean eramateko era bat, eta zal arazo askontzat oso ona. Bueno, a ver, ikasten egin asko eta jarraituko dugu ikasten. Lehen da bizi jungo geha garino kendegira, ikusiko zuen, eundeko buñueloit egin berdizkigu, eta guantxe gaude hemen bueltan, erreta bukatzea. Falta zaigu hemen porroa tostatzia, hau birrindu, hau elkartu hemen gozagaiak, eta ia gaude. Kaixo Joseba, ezagutzen gara, Juanjo Garin Hortziko Garin Okindegitik. Eta gaurkoan, garaiko gozo batetaz hitz egingo dizuet. Jakingo dutzen bezala, gaur osteguna eta larumatean azaroak bat, santu guztien eguna, eta ohitura denez, buñueloak jateko eguna ere baita. Buñueloak, Euskal Herrian, eta nik uste Espaini mailan, Estatu mailan, postre oso tradizionala da, bai kremaz, bai nataz betetzen direnak, normalean hemen, eta urten hemen dituguia prest gureak jendeak tasatzeko. Naiz eta santu guztien eguneko postre tradizional bat izan, uko gaita urtean zehar noizin behin egiten ditugu berriro hauek gure dendara ekarri, jendeari pixat gogo hori edo daukan regusti hori berriro ekartzeko, ezta? Eta diot, bai hilauterietan, edo beste momentuetan, bai eskaintzen ditugu hauek gure dendetan. Jakingo duzunez, azaroak bat, udazkena bukatzen ari da, negua sartzen ari gara gutxu gara bera, eta nola ez, atoze baita gure gabon zoriontsuak. Eta gu, ikustuzue, aldatik ditugula buñuelo, eta bestetik dauzkeu gure panetoia, bai txokolatezkoa eta baita ere frutaduna. Ia 20 urteko ibilbidea da magu, hoxe, birraitonak, aitonamonak, osaba, aizebak, gurasok, eta oraini, Juanjo. Eta negozioa asisten okindegi bezala eta ultramarinoz bat, gaur egun ere baita okindegia da gure erroa, ultramarinosa delikatasen denda txiki bat baita badaukagu Ordizia erdialdean, eta gozogintza eta okindegiri dagokionez, urte guztian zehar juten gara, produktu ezberdinak eskaintzen gure bezeroei, bai ogian eta baita ere gozogintzan. Orain, buñueloak, panetoia, aurreago turroiak, gure mantekadu gozoak, zopakoak, garaian garaikoa, eta garaian kanpo zebaita, noiz hemen sartzen dugu gure produktu bereixiak. Aurkezpenek egin ditugu, eta orain jaguazen obradorera, gure buñuelak egitera. Buñuelak prestatzeko erolik ditugun osagaiak izango dira oso sinpleak, eta nik uste etxean dena ditugun osagaia direla. Beraz, ura, esnea eta mantekila. Gehituko diogu gari irina, gatz pixkat eta arrautzak. Buñueloei buruz dakigun, gehiena bati bada oso nado dela, oso gozagaten jugula eta oso ohikoa dela hemen buñuela jatea santu guztien eunen. Egi da, historiari begira, ikusi ali izan du, erromatar garaien hasi zela ohitura hau, ez da, masa gozo batzuk frigitzeko ohitura hori, gaur egunera arte etorri dan, errezeta batzu dira. Gaur egun adidez, buñuelak ez dute berez azukera eramaten bere osagaien barruan, gero errebostatzen ditugu azukerarekin gozo gelditzeko, eta buino hitza berez buino erroa, dator latinetik eta esan nahi du koskor edo borobil. Zergatia da, behin erretzen ditugunean masa hauek freidoran edo oliotan, hartzen duen forma borobilagatik.
Egia da gaur egun ohitura handia dalago haizezko buñuelo hauek bai kremaz edo nataz esne gainaz betetzea. Baina bere jatorrian bakarrik jaten zen, txurro jaten dian bezala inberriak azukarretan eta jan. Egia da, badagoela esaera bat gazteleraz, esan nahi duela alako ez da duen, buñuelo frío ya no está bueno o ya no es buñuelo. Hau da, inberria jamarra diren produktu badela. Badaude beste Espainiako toki batzutan, igual krema de kalabazakin betetzen dituztela, edo bestele Latinoamerikako beste herrialdetan beste osagai batzuk betetzen dituzte, haizezko gozo hauek. Nik errezeta hau, neuken ere guraso eta Joan Amonak zeuzketen libreta magiko horietatik, eta hortik hartu genituen errezeta pare bat, probatzukin, eta azken gehitxu gehien gustatzen mezklarekin. Oso importantea da, osagaien neurriak ondo hartzea. Ura, esnea, urina, harina, azukrea, eta batez ere arrautzak. Oso masa, biguina ikeman badeu, deneken zegulako erori. Horren beti mantendu behar da, puntu bat behar du, eta momentu hori vigilatzen, batidora nahi garen arrautzak gehitzen, momentu hori heldu arte. Orain, prest dauzkagu buñuelo guztiak txapan, paperan jarrita, eta denak frigitzera oliotan. Natazko edo kremazkoan artean, azken gustu daude. Niri gehiago gusten zaizkit natazkoa direnak, eta badao jendeak krema nahi dula. Eta egia da natazko betire geixo gatatzen dela. Eta buñueloak, berez, die festagaraien jatekoak, familia artean, lagunekin, uste azkenen konpainia honean jaten den gozo badala, eta naizta lehenauko ohitura bat izan, nik uste betire gozo gintzan, eta gauza hona dienen jende gazteak baita jarraitu iken ditula, ohitura hauek mantentzen. Ja bukatzen ari gara, ja frigitu ditugu, azukarreztatu ditugu, eta orain ja bete, kasu honetan krema erabiliko dugu betetzeko. Hemen ja bukatu dugu, egin ditugu gure buñueloak, bai nataz beteta eta kremaz beteta ere baita. Eta santo guztin eguna larumatean da, eta hemendik eta horren gunean eukiko ikustu hemen salgai, Gariñoko indegian Ordizian, gure buñueloak. Ongi etorrak izango zarete. Eta, honegin. Aupa, Juanjo, eta gora pastelero guztiak. Ze gauza harrak egitetu zuen, ogila ere harra, eta zema gauza aska zuen dendan, nahi ama. Mila esker, eta jarraitu olako gauza goxo egiten, hori, herriko jendiantzako, ez aldala. Bai. Bueno, urren arte, gurian jarraiteko, behitu murrizten nahi zaigu, loitzen nahi zaigu hemen, hemen da gauza bakarra da, larainan birrindura eta larainan zukua. Botako jo guain, estilla, siapia eta intxaur moskatua. Eta zuk hemen elneldo pixkate bai hartuko zu, pikatuko deu, eta bertara botako deu. Urrake bai txikituko ditugu eta bertara bota. Hau listo dakau, eta hemen olio pixka botako, eta ere bai hasiko naiz pregitzen porruak ja egozita daudenak. Bueno, ikusi eta honea aurreatu dituzula, hemen dakaun arditxo hau. Zer da hori zehazki? Hori xaboia bat? Hori xaboia bada. Moldea da, atentzioa ematen duna, ardiesneakin egin da dau. Ardiesneakin? Bai, ardiesnea. Gero, olioa, koko olioa, ardiesnea. Berez bai, sosa izan ez balu, jateko moduko ardia. Sosa kaustika egiten da, reakzio hori iteko, ez da? Aldan gutxien, pintzei hot. Orduan da, jente garbikarik gutxi daukan xaboi bat, ez da bat ere agresiboa. Koipe hori gero azalan babesle ona da, eta beltza izateko ikatz vegetala ipintzen diot. Ikatz vegetala bada kutsadura kentzeko oso elementu ona, eta hau mekanikari bat entzatazin nintzen egiten, beak eskua garbitzeko behartzolako produktu bat egunero erabiliko zuna eskuei kalte egin gabe. Bai, eta gero erromero pixka bat. Nik uste jendia ikatzakin hortza garbitzen da dana, Baita hortzak zuritzeko da. Bai, hortza zuritzeko ikatza erabili. Bai. Berezia. Ikatza. Eta, beste ukendu hau ekarritu zuen, zer dia zehazki? Gero krema hidratatzailea eta lavanda ukendu bat ekarri ditut, ez? Hemen, ideia dukagulako gauza asko ipini behartza izkidela produktuei eta aktibo kosmetiko asko ipini behar diela, eta nik uste dut ez dala hori horrela. Erabiltza dituzun osagaiagonak badia. Gutxio gehiago izate askotan ez da? Nire ustez bai. Eta hau adibidez, labandakin egindako krema bat da, ukendu bat barkatu, eta lavanda bakarrik ipini diogu. Askotan ukenduak egite ditugulako baita sendabelar askorekin, eta, behar denean, behar da, baina batzutan sendabelar bakarrekoa izatea ere ondo datorkigu. Orduan hau, azala baretzeko, gorritasunen kontra, eskuak lehuntzeko, oinetarako, nik bilatzet balioan hitzekoak izatea.
Eta gero hau da, erromeroakin egindako krema bat. Eta, bueno, lehen aipatzen nuen hau emulsio bada azkenean, ura eta olioa ezkontzea da. Maionesa bat ditu bezala da. Hor, arrautza eta olioa izatea. Hori da. Hemen, temperatura, kontuen hartu berdean hainbat elementu daude, sukaldean lanean ari den batentzat oso erresa da ulertzea. Eta azkenean egiten dugun krema, da krema hola oso harin bat, eta hidratatzaile oso oinarrizkoa, edo zein azalentzat pentsatua. Eta romeroarekin egin dugu hau ere. Orduan, niri olako lanak bat divulgatu nahi naiz, uste guelako azalaren garbiketa eta zainketa egiteko, beste gula askoz produktu gehiago beharrez. Ziona, eta gauza hau egite dituzunak, saltzen dituzu, nun baiten daude eskuragarri? Ez. Oso ginten duzu divulgatu, erakutsi zuen liburuk idatzi, eta gero jendea bakoitzakin dezala bere... Bai, pentsatu nun bere garaian, baina zuk saltzea hori beste gai bada, eta enpresa bat sortza litzateke. Bai. Eta, ez dut pentsatu, ez naiz jarri hortan benetan. Gehiago da, ikastaroak ematea, hitzaldiak ematea. Nun ematen dituzu ikastaroak eta hitzaldiak. Euskal guztia. Eta nola aldeu jakin nun zauden eta nun dinoabiltzen. Eta argiaren egutegian, argiaren agendan. Lana guztia argiarekin egindakoa da, beraiek argitaratu dizkiate liburuak. Eta bereekin egiten dut lana. Eta Instagramen nola topatuko zaitu? Garbine Larrea. Garbine Larrea bezala. Bai. Eta, iragortzai dugu 3 hilabetero, eta gila esan une honetan, 7 lurraldetan, batea eta bestea. Benetan? Bai. Eta hizkuntza guztietan euskeraz ez ebili? Euskeraz, ari naiz. Eta, netzat hau ere bada beste oso garbi daukadan gai bat, eta, momentu ondo doakigu, eta askok esan diate itzultzeko, eta olako itzulpenarekin, ni ez naiz itzulpenarekin pentsatzen ari, baizik lan berriak egitea, artikuluak ere egite ditu, podcast bat ere bai, horre gehiago betetzen dugu. Ze ona. Eta, adibidez, horrek usiete bai belar batzuk ekarri dituzula. Bai. Zer dia zehazki? Karri, erakutsi guri zer dian zehazki. Ez que askotan zenbat belarrateatze zaizkigu, bai baratzan, bai larretan, bai errepide bazterretan, usten duguna belar txarra diala, eta hori nigo segurolak belarretan oso aditu dana beti izatezun. Belar txarrik ez da ho. Ez da igual zu nahi dezun lekuan, baina belar txarrik ez da ho. Batzuk txarrak diala esatea usartzen naiz pozointxua dialako. Vale, txartu zelentako. Hori da, bai. Kontua da, hemen aipatu ezun bezala oso arruntak dien landareagoa ditugu, ez? Eta errepide bazterretan... Hau ez da txixabelarra nahi izaten hau. Bai, txixabelarra, kardabera... Lore txuri jateatzeuna. Ez, honek lore horila du, Lore horila barkatu, bai, txixaba... Bai, hola, puskatzen dezu eta ez nebeat bezala botatze gola, ez da? Latex naturala du. Hau adiz, ensaladatan ipini daiteke ez gehiagi, oso mikatza dalako, baina, badu, janda ere badu eragin terapeutikoa, eta hau lehortu eta infusiotan edatea adibidez, korputzaren garbikari oso interesgarria da. Eta ia edozeinek egin dezaken tratamendu harina dau. Bere neurrian egin da, bere garaian egin da, Eta beste honako hau berriz, azalerako oso ona den bezala arnasbideetarako ere ona da, plantaina. Eta honekin... Hori larretan asko ikustea, ez da? Asko, erabat. Hau xarabea egiteko erabiltzen da, eta, honekin, zesango izut, aplikazio pila bat ditugu, honek hiletxoak dauzka hola bizar moduko hauek, eta hau barruan mukia garbitzeko ere oso interesgarria da, netzat balioan ditzeko sendabelarra da. Eta gero, romeroa ekarri dut baita, romeroa sukalden ere erabiltzen da, baina ikusi duzu kosmetikan aplikazio asko ditu, nekearen kontrako ere bada, jendea orain matxatea edaten ari da, eta uste dut, erromeroak bai ditula horren antioksidatzaileak, Hori holako gauza zenba gertazio, bestien abeti hobia, guain esatu aguakatiak iztuna, eta esatu azeitunak olibak propiedade berdina dazkala, aguakatianak. Eta olibak izendu iteigu eta aguakatia zendatu iteigu. Eta azkeneko ez da oso itxurosoa orain, hola dago, baina baita ere ekartzeut erakusteko, gauza bokiza bere garaia dula, ez? Hori guen pila bat, kandik hori larretan nola, larretan ez, errepide bazterrian nola. Hau berbena da. Berbena belarra. Bai, berbena belarra, eta honek Euskal Herrian ja erlijio bada hau, jendearen tzat. Eta une honetan, hau azitan dago, loretan dago, ez da bere momentua. Hori landare bakoitza jasotzeko bere momentua piko, ez da? Eta hau udazkenean ez genuke erabili behar, hau da berrian erabili behar da, une honetan azia botako du, netzat ez da lan egiteko modu on bat. Eta, besterik ez baduko erabiliko genuke, baina bere txortenaren, ostoaren, indarra erdia baino gutxiago da. Galdu egin du. Azitan dagolako, eta loretan. Orduan, adibide oso ezagun gisa edo errex gisa ekarri ditut.
Ona, egia esan, olako belar zenba da azkaun, askotan Bai. zapaldu, kendu, eta esateu, mekatzi lamar belar hauek eukuri morariatzen nahi diala, eta jakin eskeo, betu, liburuak hor olako gauzatanak jarriko ditu, ez da, zertako dan bakoitza, eta noiz, eta nola erabili berdian, ez da? Bai. Erabilera terapeutikoaz aparte, gastronomikoa ere sartu dugu askotan. Ikusi egulako hartzidura iteko oso erradiala inbat landare. Hau adibidez niri gustatzen zait lehorra, infusioa egin, eta barazki saldari edo ipintzia, hori infusio edateko era bada, eta udazken neguan, badiez mukiak entzeko. Bea bakarrikan hartu berrian, igual krema batin, o puretxo batin, da bertan sartu eta erabili. Ez du usairik, ez du zaporerik. Aldete mendikan hartu puxeta bat? Bai, zuentzako di hauek, bai. Peresila berren, eusia jarriko jonik gaurko errezetai. Bueno, Garbine, mi esker retortzeatik, ohore bat izan da, asko ikasi deu, eta hemen txedakau. Gaurko porruak, era beresi batean, eta asko ikasi du. Liburuan non daude, eskugaragarri? Edo zen liburu den datan, bai. Bikain, badakizue. Hartu eta animatu eta gauza naturalak eman azalian eta gorput guztiak. Agur lagunak.